Asteburuan izandako hainbat albiste komentatzen hasi beharko dugu lehenik eta behin, memoriaz eta bizikidetzaz lotutakoak. Horietako bat da Arrasaten izandako lehenik eta behin zen martxa, gero manifestazioak izan dira hainbat herrietan, baina soka luzea ekarri du aste osoan zehar eta asteburuan ere Vox alderdiaren agerraldi horrekin ere soka luzea ekarri duen gaia da. Bai, egia esateko soka luzea ekarri du, baina ja bagenera matzan denbora. Honekin nik uste dut interesa handia bazegola estenatoki batean kokatzeko gaia. Eta berez, sarek aldarrikatzen zuena eta aldarrikatzen duena da giza eskubideak betetzea. Eta dagoen legea betetzea. Orduan, zer aurkitzen dugu? Badagoela salbuespen lege bat, bakarrik aplikatzen zaira 15 euskal presoei, eta horrek suposatzen du bizi osorako kartzelan egotea. Orduan, berez aldarrikatzen dena da, legea guztiontzat dela, guztiontzat bada berdina izan behar da, eta giza eskubideak bete behar direla. Zer gertatu den? Bueno, hori hola kokatuta eta hori da berez nola sortu den egoera, baina horren aurrean egonda beste irakurketa bat eta beste interes bat. Batzuen aldetik eta ez bakarrik Vox, zer egin dute beste irakurketa bat, fokoa jarri dute beste realitate batean, eta bultzatu dutena izan da, elkarbizitzaren aurre egitea, talka egitea, gorrota sustatzea, eta bai beraiek ez bakarrik esan dudan bezala, hainbat komunikabideen laguntzarekin, eta instituzioen aldetik ere ikusi dugu ez dietela, ez limitea jarri, eta azken finean baita ere lagundu dietela. Orduan, bi estenatoki daude, bat sortu den eta daukagun errealitatea giza eskubideak bete behar direla, eta bestea gezur batekin sortutako errealitatea, baina gezurra izanez. Gezur hori, errelato hori esan duzu hainbat ertze izan dituela laguntzeko, eta gorroto diskurtsoen barruan agian kokatu dezakegu ultraeskuinaren gorakadarekin batera. Nola egin daiteke aurre egoera honi, azken finean errelato horren inposaketari, azken finean ez da bakarrik Arrasaten gertatutakoa, hainbat alorretan ere gizartean zipristintzen baitu. Bai, argi dago eskuinak eta muturreko eskuina, baina ez bakarri muturrekoa, hor dago PP, hor dago baita ere Ciudadanos, eta horiek ari direla bilatzen konfrontazio estenatoki bat. Eta Voxen kasuan ikusten dugu bere agenda markatzen ari dela. Eta, pasaden astean ikusi genuen kongresuan ere, nola, azken finean 3 egunetan egon gara bere agenda betetzen. Beraiek jartzen dute fokoa horri begira. Beraiek jokatzen duten politika mailan eta jorratzen duten moduan, ez da kasualitatea, estrategia bat dagoen horren atzean, eta ikusten da saretan zer bultzatzen duten, ikusten da asteburu honetan Txuekan ere zen olako istiluak egon diren, eta gainera estatuko segurtasun indarrek laguntzarekin, eta ikusten da baita ere, beraien diskurtsetan arlo guztietan ari direla konfrontazioak eta populismoaren baliatuz hori aurrera egiteko. Orduan, nik uste dut aigatu dela momentua nun argi eta garbi jokatu behar dela politikoki, sortu behar dela ez dakit nola esan, baina indar bat denon artean osatuta aurre egiteko eta benetako balore demokratikoak bultzatzeko. Ez da tontakeri bat, ikusten ari gara gero eta gehiago ari direla hurbiltzen, gero eta gehiago ari dela gizartearen zirrikitu guztietatik sartzen, eta garrantzitsua da baita ere politika sozial on bat egitea.
eskerreko politika bat nun benetan jendearen beharrei erantzuten zaiela. Ze jendearen haserrea hor dago eta hortat baliatzen ari dira eszenatoki guztietan egoteko eta konfrontazio klimak sustatzeko. Azken fineak beraien kaladeroa da, beraien botoak hor daude. Diskurtso hauek agenda markatzen ari direla adierazi duzu, arrasaten gertatutakoarekin lotuta baita ere instituzioen papera zein izan den nabarmendu duzu, eta honekin lotuta Elgoibarren aurkeztu duten memoriaren ibilbidean ere Jaurlaritzak horren inguruko adierazpenak egin ditu. Bai, hor ere sustatu da haserreak eta Beatriz Artolazabalek erabili zuen ekitaldi bat memoriaren alde eta gudarien alde, eta azken finean sustatzeko ibilbide bat, memoriaren ibilbidea lehenengoak mustutzeko, erabiltzen du ekitaldi hori Voxen sortutako errealitate falsu horri auspotzeko. Orduan, horregatik esan dut aurretik ere, instituzioek ere lagundu dietela, eta argi ibili behar gara horrekin, ezin da hori onartu. Oso bestelakoa da Nafarroan egon den argazkia, ez da? Bertan ere frankismoko biktimak omendu dituzte, baina bestelako testu inguru batean. Bai, atzoen Lizondon egin zen omenaldi bat, kolpe militarren, 36ko kolpe militarren horren ondorioz, Nafarroatik joan behar ziren hainbat pertsonak 1400 zenbatu dira, agian segurazki jende gehiago izango da, eta baita ere geratu zirenak jaso izan zituzten kolpe horren ondorioak. Eta omenaldi bat egin zen, eta benetan errekonozitu zen zer gertatu zen. Zoritzarrez berandu esango nukenik, 40 urte pasa izan dira hori onartzeko, baina egiaren eta ordainaren bidean hor dago. Errekonozitzea, onartzea zer gertatu zen, hor erakustea, eta horrek bide horietatik elkarbizitzan aurrera egiteko. Eta memoriaz elkarbizitzaz ari garen honetan, kongresuan badirudi aurrera daramala sekretu ofizialen legearen erreforma hori, ez dakigu zein puntura arte, baina badirudi informazioen arabera gal horretatik kanpo utzi nahi dutela baita ere, zer dakigu horri buruz? Asko hitz egiten da horren ingurun eta egin gutxi egiten da. Zoritzarrez, bai orain hasi dira hitz egiten, badakigu orain badago memoriaren proiektua, lege proiektuak, laster hasiko garela eztabaidatzen, eta hortan kokatzen da sekretuaren legea, onartzen bada legea, handik urte batera hasiko dela reformarekin. Guk esaten dugu ez dela itxaron behar horren beste, berez sekretuaren legea desagertu egin behar da eta sortu behar da beste lege bat, argi eta garbi, eta ez ditugu onartzen hor baldintzatuak egotea. Ezin da onartu esatea, hasiko gara erreforma batekin, baina 23 FDI buruz ez da hitz egingo ezer. Edo ez dugu hitz egingo galeri buruz ezer. Benetan memoria, justizia eta reparazioa egiteko behar da egia. Eta egia sekretu lege horren bitartez jakingo dugu, edo jakin beharko genuke. Orduan guk esaten dugu, aitzaki gutxiago, ez luzatu horren beste eta bada garaia benetako lege bat, orain dagoena desagertzeko, errealitatea ezagutzeko eta sortzeko nolabaiteko beste lege bat horren ingurun. Izan ere, besteak beste, Fernando Grande Marlaska da gal erreforma horretatik kanpo ustearen aldekoa. Guk askotan esaten dugu eta errepikatu dugu memoriaren legea aztertuko dugunean, 78 konstituzioarekin ezen amaitu frankismoa, egun batetik bestera zen desagertu. Eta guk argi ikusten dugu ere, frankismoaren oinordeak aurre egon direla, izkutuan edo ezain izkutuan, elite bat hor badago, jarraitu duela antolatuta
eta bere ideario garatzen, eta hor, interesa handiak daude ez kontatzeko zer egin zuten, eta interesa handiak daude baitare benetako egiaz ezagutzeko. Ze horrek suposatzen du baitare ondorioak egongo direla, eta ondorioak egoteko justiziara eraman behar da, eta epaileak eta epaiketara eraman beharko dira, orduan nahiago dute hori oztopatzea eta isilaraztea. Eta egiaz ari garela, memoriaz ari garela, memoria hurbila kasu honetan Altsasuko kasuaren inguruan, Altsasu gaura dokumentala estreinatu da asteburuan Altsasun bertan, zen nolako garrantzia du dokumental honek errelatuaren eta egiaren bueltan? Bai, nik esango dizut, han bertan, aurkezpenean, publikoan artean pertsona batek aipatu zuena. Berak esan zuen, berarentzat dokumental hori dokumentu historikoa zela eta dokumentu atemporala. Ezagutzeko benetan Altsasun zer gertatu zen, ez bakarrik familien edo gazteen egia ezagutzeko, baizik eta herri batean edo herri baten egia ezagutzeko, eta nik handiko nuke eta esango nuke Euskal Herriaren egia ezagutzeko, zer bizi izan dugun, eta nola izan garen baita ere kapazak antolatzeko, aurre egiteko justizia honi, eta benetan elkartasunaren sareak ze garrantzitsuak diren hori lortzeko. Orduan nik esango nuke ekarpen garrantzitsua eta animatuko nuke oraindik bidea luze daukan dokumental horrek, oraindik hainbat jaialditara aurkeztuko da, baina hemendik 6-7 hilabetetara agian jaukera egongo da bai herrietan eta zinemaldietan ikusteko. Orduan, ekarpen garrantzitsua. Helburuen artean suposatzen dut baita ere izango dela nazioartean ere zabalkundea izatea. Bai, lehenengo jaialdia, joango da nik uste dut datorren hilabetean Reusera, baina hor helburu garrantzitsu bat daukagu eta da Amsterdameko jaialdiak da munduko mailan eta pentsatzen dugu lortzen badugoan kokatzea dokumentala izango dela lorpen handia. Zer suposatuko luke hori politikoki? Politikoki esaten duguna, zabaltzea benetan zer gertatu zen, erakustea eta salaketa bat ikustea zenolako justizia dagoen Estatu Espainolean, eta ez bakarrik gure kasuarekin. Gure kasuak izango da adibide bat erakusteko mundu mailan zen olako injustiziak bai Katalunian, bai Euskal Herrian bizi izan dugunak eta oraindik ere bizitzen dugunak itzalean geratzen direnak eta gurea bihurtu daiteke eredua edo ikurra hori dana salatzeko. Eta berriro ere ez errepikatzeko. Hori da, argi hori. Gaiz aldatuko dugu eta kongresura begira jarriko gara, izan ere hainbat gai baita daude pilpilean, azken asteotan bai kongresuan eta bai gizartean kezka handia sortu du argindarraren etengabeko igoera horrek, ezta? Badirudi Sánchezek neurri batzuk hartu dituela faktura hori malgutzeko, baina ez dakit nola baloratzen dituzuen zuek hartutako neurri horiek edo haratago joan daitekela uste baldin baduzue. Guk ikusten dugu hasierako neurriak oso motz geratzen zirenak, egia esateko argindarraren errealitatea eta merkatua zaila da ulertzea, eta zaila bihurtzen da batzutan interbenitzea, baina emandako hasierako neurriak motz geratu ziren, gainera inpuestotan ere bazuen eragina, horrek suposatzen zuen jasotzea gutxiago, eta ikusten genuen benetan jokatu behar zela oligopolioaren aurrean. Orduan, azkeneko neurriak guk ongi ikusten dugu ere motz geratzen direla, oraindik ere, baina zabaldu da bidea benetan limitea jartzeko. Eta ikusi dugu kapazak direla, adibidez SMI-rekin nola egin den, naiz eta osotasunean ez egon adostuak,
gobernuak azkenean aurreratu da eta ausartu da egitera. Guk ikusten dugu elektrizitatearekin gauza bera egin behar da. Neurri zorrotzak eta benetako neurriak gure etxeetan eta batez ere pertsonak vulnerableak jasatzen duten egoerak horri aurre egiteko. Egoera salatzeko urriaren 8irako antolatu dituzue, indar soberanistek ekitaldi bat eta deskonexio masiboa. Bai, ildu horretatik esaten dugunak, alde batetik salatzea ze egoera den, eta bestaldetik Lotsa del Marren gauden talde horretan, bai indar soberanista Kataluniakoak, Galiziakoak eta gure kasuan Euskal Herria Bildun, osatzen dugun talde horretan bai erabaki genuen jokatu behar genula bloke bezala, erakutsi behar genula gu subiranoak izan nahi dugula eta subiranismo hori baita ere eraman behar dugula elektrizitatean edo azken finean energiaren eremura. Guk benetan aske izateko hortan begira ze pisua daukan energiak eta ze eragina daukan, hortan ere bideak zabaldu behar ditugu subiranoak izateko eta horregatik 8an egingo dugu ekitaldi hori. Izan ere, pandemiak eragin zuzena izan du ekonomian, herritarren poltsikoetan, hainbat alorretan, bai lan arloan eta orokorrean, ez da, nahiz eta orain rekuperazioaren mezuak zabaltzen ari diren instituzioetatik, Euskal Herria Bilduk partekatzen du ikuspegi hori? Ni orain, onan entorrenean entzuten nuen irratian, importazioak ez, esportazioak zenbat igo diren, 15%, 20%, eta termino horietan hitz egiten da, eta konparatzen da, pasaden urteko ekonomiak edo datuekin. Nik hartuko nuke ekonomiak arlo globalean, eta bai, agian badaude kimu berdeak, hainbat arloetan edo esan daiteke hoberantz dijoala, baina nik esango nuke orokorrean hemen etxean gaudenok eta lan egiten dugunok eta badago prekaritate izugarria eta hori da ekonomia, badaude erosteko ahalmena galdu da, prezioak gero altuagoak dira eta dauzkagun adibidez erreferentziak bai pentsioak eta bai salario minimoak horrekin edo kontutan hartuta ikusten dugu ekonomikoki ez gaudela hobeto. Orduan sortu behar da egoera bat gu orokorrean biztanleak babesteko eta seguruak bizitzeko. Azken finean duintasunez bizitzeko. Orduan, konparaketa segun nola egiten den eta fokoa segun nun jartzen den, esango dugun hobeto gaudela edo oraindik ere lan egin behar dela asko jendearen bizimoduak eta egoerak hobetzeko. Aurrekontuak izango dira horretarako giltzarria baita ere? Bai, hasi daia bidea, pasaden astean onartu genuen tasa puntu hori onartu genuen, eta orain hasiko gara elkarrizketetan, aste hontan hasiko gara Bolañosekin hitz egiten, eta guk argi daukagu, hor badaude 3 ardatz markatu zutela pasaden urtean aurrekontuen negoziaketak eta aurten ildo beretik joango garela. Alde batetik politika sozialak eta politika ezkertiarrak bultzatuko ditugula eta saiatuko garela gure negoziaketan hori lortzen. Beste aldetik planteamendu nazionala ere hor dago eta indarra badu, eta guk saiatuko gara Hego Euskal Herriarako ahal dugun gauzako berantz ekartzen edo lortzen, eta gero 3. ardatz bat hor daukago eta da bakea eta elkar bizitzak, eta horretarako baita ere aurrekontuetan negoziatuko ditugun gauzak 3 foko edo 3 ardatz horiek kontutan hartu beharko ditugu. Urte politikoa hasita, aurrekontuak negoziatzen hastearra daudela, hortxe daude baita ere eskutu soziala deituriko hainbat proposamen, pentsioen erreformak, adibidez soka luzea eta kritika batzuk ere jaso ditu, baina oraindik egikaritu ez dena da lan erreforma, adostutakoa aurreko urtean. Ikusten duzu posible urte honetan zehar egitea? Berriro hemen dago argi eta garbi borontate politikoa.
Eta ikusten dugu, oraingo gobernuarekin, esaten dugun historian egon ez den eskartiarrena, begira zer lortzen ari garen. Guk ikusten dugu gauzak azkarrago egin behar direla eta konkretatu behar direla. Ez egingo dugu edo agian ikusiko dugu. Orduan, erreforma laborala gu sinatu genuen eta onartuta dago hori egingo dela, hori pasaden urtean gertatu zen, pasada urte bat eta oraindik gauden moduan. Yolanda Díazek hainbatetan esan du Gabonak baino lehen hainbat aldaketak emango direla, baina guk ikusten dugu denbora pasatzen dela eta berriro ere borontate politikoa. Lehen aipatu dudana, SMI-rekin lortu badan naiz eta patronala dago zegoen, gobernua ausartu da eta esan du egingo dugu naiz eta murritza eta txikia izan aurrerapen hori, erreforma laboralarekin gauza berak egin behar da. Argi dugu presionatu behar zaiola PSOE-ri. Eta presioa eszenatoki desberdinetatik etorri behar da. Gu prest gaude presionatzeko eta prest gaude eskatzeko lortu genuen konpromiso hori betetzera edo bete egin behar dela. Argita garbi. Ikusiko dugu lortzen den urte honetan. Espero dugu baietz, eta horretarako berriro esaten dut presioa leku desberdinetatik etorri behar da. Danak batera lortu behar dugu. Sindikatutatik eta herrigintza mugimendutatik ere denak batera. Gai honetan, aurrekontuetan pisu handia izango dute aurten Europako funts horiek, errekuperazio eta suspertze plan hori, kezka da orain noiz helduko diren eta baita ere zertarako inbertituko diren? Bai, asko hitz egiten da. Edozein bai udalak, bai territorio desberdinetetan, bai Madrilen, bai Iruñan, bai Gasteizen hitz egiten da, hau egingo da funtsekin. Nik uste dut hasieratik Euskal Herria Bilduk esaten zuen garrantzitsua zela gardentasuna eta gero erabakitzeko momentuan nork erabakitzen zuen eta horrekin jarraitzen dugu. Jakin behar dugu nola egingo den eta nori emango zaion eta zergaitik eta norla erabakiko den nori ematen zaion. Susmoak daude eta hori ere guk errealak eta hankar lurrean jartzen dugu, hor badaude enpresa handiak, botere izugarri dauzkatenak, monopolioak direnak, eta horiek presio handiak egiten dutela eta hor daudela. Hori argi daukagu. Baina guk jarraituko dugu gure plantamenduarekin. Gardentasuna, lehentasunak markatzeko denon artean edo nola osatuko diren mailak, osatu behar direla, eta erabakiak baita ere kontutan hartzen benetan herritarrok behar ditugun edo izaten ditugun interesei eman edo erantzun behar zaiela eta ez olako enpresak handiei eta interes kapitalisten interesen erantzuten dietena. Adostasunetara heltzeko aurrekontu horretan 3 ardatz aipatu dituzu, horietako bat naziogintzan aurrera egitea eta kongresuan zaudenez baita ere galdetu behar dizugu Kataluniara begira jartzea eta orain hasi berri den elkarrizketa mahai horri dagokionean nola ikusten dituzu Generalitatearen eta Moncloaren arteko harremanak eta elkarrizketa mahai hori nola ikusten duzu, itxaropentsu zaude, ikusten dituzu fruituak aterako direla, la kontrara Nik uste du dela zerbait beharrezkoa eta ezinbestekoak. Kataluniaren, esan behar nuen auzia, ez, Kataluniaren naia eta katalondarren naia historikoki beti hor presente egon da eta inoiz ez zaio erantzun erreal bat eman, inoiz. Eta eman diotenean izan da errepresioa eta zentralizazioa. Orduan, bada garaia ezartzeko eta kontsentsu batzuetara ailegatzeko. Nola ikusten den egoera, ez da erreza, baina erreza izan ez arren, ahaleginak egin behar dira, elkarrizketaren bitartez akordio baterak ailegatu behar dira. Eta hori ere nik ikusten dut, nik behintzat pertsona batekin desadostasun handia daukadanean,
esaten badiot, bueno, hitz egingo dugu, baina marra bat jartzen dizut. Ez dugu hitz egingo honi buruz, eta justu da hori sortu duen arazoak. Pues, Estatu espainolak hori egin du. Orduan, hori nik uste dut ezin dela horrela markatu. Hori ez da elkarrizketa, hori da antzerki egitea. Horregatik, espero dut baldintzatzeko puntu horiek desagertuko direla mailetatik eta benetako elkarrizketa sortuko dela. Hori da gure nahia, pazientzia handia izan beharko dugu edo dute denok, zen ikuste dut Katalunian lortuko dena Euskal Herriarekiko garrantzitsua izango da. Hori galdetuko nizun gerora, Euskal Herriera ekarrita zer zein hausnarketa, naziogintza bide horretan zer egin ze estrategia zein hausnarketa? Bai, erabakitzeko eskubidea da, erabakitzeko eskubidea eta demokrazia gauza berak dira. Demokrazia ari gara hitz egiten, eta erabakitzeko eskubideari buruz hitz egiten denean, ez da bakarrik esatean ni independentista naiz edo ez naiz. Erabakitzeko eskubidea da, erabakitzea zure errealitateari buruz, zure errealitatean, zure eremuetan gaitasuna edukitzea erabakitzeko zer nahi duzun, zu hobeto bizitzeko. Eta hori da injustu eskatzen duguna, eta hori da injustu mozten digutena. Horregatik da eztabaida sakon bat egin behar dela. Hemen Euskal Herrian eta Euskal Herri osoan egoera politiko-administratibo desberdinak ditugu. Egia da tempoak desberdinak direla eta hori errespetatu egin beharko dela. Baina da debate bat etortzen dela, erkide autonomoan estatutu berriarekin jadanik hasi dela. Eta, nik uste dut lehentasunen artean igo behar dela, ze badirudi batzuei interesatzen zaiela berriro gordetzea, egon behar dela lehentasunen artean, eta Nafarroan, datorren urtean amejonamenduaren legea egin zela badago beteko da urteurrena, eta nik uste dut aitzaki ona izango dela horren inguruan hitz egiteko, ze amejoramenduaren legeak Nafarroako herriak ez zuen onartu. Ez genuen izan ez daukerarik horren inguruan eztabaidatzeko ez da erabakitzeko. Orduan, ordua daude lehen esan dutana, tempo eta egoera desberdinak, baina gaia oso garrantzitsua da, gu hobeto bizitzeko. Babel Pozu eta Euskal Herria Bilduko diputatua kongresuan, eskerrik asko Ameka Telebistarako tarte bat hartzeagatik. Zuei eskerrik asko ere. Eta jarraian itzuliko gara solasaldiari bide emateko gaurkoan Tania Arriaga eta Ramon Barelarekin orain arte. Zure mapa galaktikoan dena prestao agurra zalantza eta egia nabeak piztu dira zaitut eta dena esana dago, baino